Bizitzan oso garrantzitsua izaten da arreta, goxotasuna eta maitasuna, baina batzutan beharrezkoa izaten da adorea, kemena eta kuraia. Zer diozu, Aiora, ez alda horrela? Bai, Holanda, ez badaukogu adorerik kemenik eta aurrera egiteko ez dago indarrik, beraz, hori hartu bida eta bizitzan aurrera egin. Garbi eta argi, hori da, danatik bihar dugu bizitza honetan, ez da? Dana aurrera egiteko. Gaurkuan gurekin, Aiora Errenteria, Sea Maizeko, abeslaria, eta aldi berian, errezeta, goxua, arroza eharra. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Aiora garatuko dizut nundik noa ibiliko gean errezetakin, ados? Bueno, azteko eta behin izan deun bezala arroza bat ingo deu. Eta ingo deu arroza bat oso sustantzia askokua, bale? Orduan, sustantzioi lortzeko ze ingo deu. Hemen, humus bat ingo deu, gero lagungarri bezala, baina lehen da bizi piperrak hemen batzuiak inerrekoitugu. Eta piperrak atea ingoitugu, gero humusai gaitzeko. Bertan ebai, ingo deuna da, odolkila prejitu, odolkin sustantziare hor gehatuko zaigu. Pusketa bat utziko deu, gordinikan, gero arrozai botatzeko. Gero baitare, hemen dakau, sekretua ingo deu, lauki txikitan, ebai bertan erreko deu eta kanporatuko deu. Gero ja bertan, hasiko gea prestatzen gure arrozan oinarria. Izango ala tipula gorriak asuntan, tomatere bai raiatuta botako jo, utziko deu murrizten, ben sustantzia hartzen da honian, botako jo piperra utza eta azafra ja. Hor ja, ondo ingo deu masatxo bat, salda botako jo, eta arroza martxan jarriko deu. Esan deun bezala, lagako deu geho, dakaun odolki prejituak eta piper pare bat prejituta, gero arrozan gainean platereratzeko garaian jartzeko. Baina baitare ingo deuna da hemen humus bat. Humusa, bakizu txitxiriena izateala oinarria, baina kasu honetan ingo deu humusa piperrana. Orduan, erretako piperra botako iskio, tajina botako jo, komino pixkat, limoia, olio virginia, eta geho amaitzeko, nola ez, ikutu berezia, martorria botako joure bai, sustantzia emateko. Eta hau dana laguntzeko, ingo deuna hemen, maionesa bat, alioli bat izango da alioli ligero bat, zeatik handa maionesa de ajo, bale? Orduan ingo deuna da, hortza bat gorde, ingo deu arrautza eta ospin pixka bota, olioa bota, gatza, eta maionesa bat, ingo deu ogi hori geho xigortu pixkat, eta orduan izangoa arroza, piper pare bat, humusa gainetik, odolkila, eta tostada pare bat, aliolikin. Arrein behar dugu gaurkoan, Taldi berian ondo pasa. Ados? Bueno, zukalden zemuz moldatzezea. Ondo. Ondo? Gustatzen zaizu? Bai, disfrutatzen dut. Denbora daukotanean da holan, bai. Espadakot, ez jata guztetan baperez baina bestela, bai, oso guztara egitzen az. Eta guztetea eta ikastea eta gauza barriak egitea, bai. Ona, bai, jendik gina kostatzen zaino askotan dak erosketakin, etxian eukia. Azkenian etxian balin bako iristega eta aztegea, baina bio... Niri danak osteta jata etxeko gauza danak osteta jataz. Hala da. Bueno, nola obligazioa sortzen dian, azkenian obligazioa beti kosteitez eskiu, ez da? Bai, hori da. Bueno, lagunduko jasuna da, betu hor behar ditut 3 ale baratzuri piperrak prejitzeko. Orduan, lau zuritu, bat utziko dugu aliolintzako prest, eta bestia piperrakin ningo dugu hemen. Eta ni aldi berian jungo naiz, odolkia puskatzen, eta baitare sekretua pusketetan iten, giodana prejitu ale izateko. Ados? Bueno, kontatu iguzu, proiektu berria zenbagarren dizka da ja. Ni uste jaio naizenetik entzun zaitu ustetela? Ma fijo, Ia, bueno, jaio naizenetik ez, baina gogoratzen naizenetik bai. Bai, azkenean, 25 urte daroa guz. 25. Horten jagoetaz egiten duguz. Eta ez dakitan, amargarrena edo 11garrena. Amargarrena o 11garrena. Ba, uste dutala estudioko 11garrena, baina berez 11garren disko ataragendulako bat, bertzio ezbardinekin eta hola. Nei txiki batek esan zina 10garrena, baina hori igual ofizialki 10garrena, baina beste 11garren bat da. Hori estudioko 10garrena, bai badeko beste bat, 20 urte bete gendu zanean egin genduna. 25 urte, holtza gaiena, harra, ez da? Ba, bergozada bat, azkenean disfrutatzen gabiz,
A ber, ez gendun espero eta urte, bueno, ez gendun espero urte bete egitea, bez? Orduan... Nola izaten dian gauzak, Bai. Ba, eroso gauz, disfrutatzen gabiz, eta hori igertzen da, eta orduan gustora gabiz. Bai musika egiten, bai lokalean ensaiatzen, bai kontzertuak egiten, orduan uste dut, holan erreza dela egitea, 25 urte eta behar direnak, ez? Gaina urteak betetzen dozu zanean be, ezara hain zahar sentitzen, eta uste oso askoz ere gehiago izeinkela, ez? Eta ala bihar du, ez da? Hori da, bai. Ala bihar du, bai. Azkenian, esateu gure adina, zenbaki batzu diala, baina gero adina beste historia bada, ez da? Bai, hori... Baina notatzen dira zenbaki horiek bai, ez da? Eiten dugu zen bitartean, ez? Ze gaztea zarien etolan, ikusten duzu edo, que viejo, que cosa, Baina gero zuzau zenean ez dozu zure bigurua hain heldu ikusten ez. Bai, hori da. Zelan gure dozu berakatza? Ba, behitu, enxerretanin, Olantze? Ba, enxerretan ingo deu, baratzuria piperrak erratzeko, eta bestia osoikan utziko duzu gero maionesa egiteko, ados? Vale. Eta bueno... Josen bat esan doztezuz, despistatu itenaz. Venga, 3 xerretan, eta hori hor. Piperratzeko, eta bestia botako deu aliolintzako. Bueno, eta... Zer topatuko deu diska berri hontan? Antza askokiko aurrekotatika, gauza berri asko topatuko ditugu? Ba, eske, a ber, gure bidean dau, azkenean gure evoluzio bada, urteekin aldatzen goiez, da musika ezberdina entzuten, da hori dau, ez? Bada ezberdina, bai, zein dugu lan 5 ekoizle ezberdinekin, eta 4 estudio ezberdinetan egon gara. Orduan... bai. Hori izan da, ona, pixka liozua edo lagungarri indizue? A ber, oso liozua izan da. Baina hola ikutu desberdina topatzen dugu, ez da? Baina, azkenean dau emozio bat hau hor. Gauzak danak bardin egiten basuz, gelditzen da dana pixka bat, ez dakit, sosoagoa, ez? Ta hola nein da, uste dala, daukazu olako bitxo bat tripan, egiten dozula azkenean lan hobeto, ez? Osea, txaustensoago, eta orduan ateratzen dira uste gauza politauak, ez? Dagoelako tensiño hori. Orduan, bai, izan da lan gogorra, urten gara gure beti ez jata guztetan bat ere ez esaldi hori, baina nahikotan esate dut hori, zona de konfort. Horretik atara gara, ez? Azkenean, hori, joan gara Kataluniara, ezagutzen ez dugun pertsona batekin, ezagutzen ez dugun estudio batera, 2 abesti grabatzera, ez? Eta hasieran egin behar zara pertsona berrietara eta hori dana. Darduan, hasieran nahiko kagauta gonginan, baina gero super gustora. Super gustora, eta izan behar du kistona berazgarria, gero, ez da? Ikasten dozu pilo bat. Zein da ze ezin, bai, igual. Karo. Nik esaten detena jatetxe eta jute geanian, bai, azkenian jatetxe askota gustatzen zaigu jutia, eta tanetan ikasten dezu zerbait berria, ikutu berri bat, edo ze ezin nik beti hori esaten dezea, oso, guai, sekulako kagadak egin, da hortik behi ikasi, ez? Noski, bai. Ondo. Tarduan, diskoak badeko hori, freskotasun hori, ez? Joan gara, abestiak egiten joan garen bitartean, grabau doguz, iaia jarraian, orduan oso fresko dauz. Disko baten luze hau gelditzen da dana, eta igual beti abestiren bat gelditzen da pizkatzu bat, ez jakola behar dauan berotasun hori ematen. Eta binaka eginda, dauko, hori, fresko dauz eta mimo guzti hartuta, ez? Eta ni pentsatzen dut hori horrela egite gore bai, pizkat esperientzia ukiar da zuek bezala, ez da? Hasiera batetik, alde batetik bestean, zuek hain beste esperientzia ia, ez da? Joaten bazara, olako leku batera, ezagutzen ez duzun ekoizle batekin, eta ez badozu kontrolatzen medioa, hau da, estudioa, eta izan bida zoramena, eta izan bida txarto pasetako. Baina holan disfrutau dugu, eta oso gustora ibili gara. Bueno, hemen piperra jarritu ja batzu ian dantzan, hemen esango izutena dagoen betu horiek men organikoa bota, eta tipulare bai garbitu eta lauki txikitanin, bale? Venga. Aiora, eta zergatik handizka honen izena adorea, kemena eta kuraia? Baitu, justo bukatara gendun aurreko diskoa 2019an azkenengoko hilabetean, atera deitzen zena. Eta ziginan egin genduzan kontzertu batzuk, eta derrepentean topatzen gara, danok egon garen situazio horretan, ez? COVID-a dator, danok etxeetara, kontzertuak ezin dira egin, ez dakigu zer gertatuko dan, da gero ja etxetik urten ginen, hasi ziren kontzertuak, maskariakin, dana zan superarraroa, zan rollo bat, kaka bat, ez genekian bezer egin, aurreko diskoa erdi galduta zeuan azkenean, ez dakizulako
Ba hori, ez dakizu zer egin abestiakin, ez dakizu kontzertuak egon diren, aurrera egin alduzun edo ez. Daruan esan genuen, jo, zergaitik ez dugu egiten, ba hori, abestiak sortu eta grabatu, eta jazta. Eta motxila sartzen jun behitat, eta? Ez da, joten gara ateratzen, gaur egun internet egun da, ba azkenean ataratzen duguz, internet bidez, hori da. Vale. Hori pixka eta arraio izan da, guztuko aldarintzak hori bai, egia zan, nola etortzen zan jendia jatetxea, musuko kitxita, zerbitzarik ere bai, etortzen zian igual, udako zerbitzarik etortzen zian, txatik bakizuek guk hostele ditan, ba udan jende gehiago berri zaten deula. Eta igual, kontratatzeko garaian musukoakin, lanian musukoakin, eta esaten, uda guztia pasada, eta etxen dago jendia ez dioten arpegia ikusi. Bai, karo. Eta gogorra zan, oso arrarua. Eta gero hori da, musukoak endutar ez dezu ezagutzen, eta zaten, jope, zego gogorra, eta zuentzako ere bai egia zan, holtza baten jarri, eta behian danak musukokin, danak arpegi tapatuta. Holan? Oso ondo, ezin jo. Danari esatuztezu oso ondo, no zei. Ez. Bai, egakizu zergatikan balio du danak agia zan. Bai, txikiago, handiago, goxo egon behar du. Asuntua da, maitasuna jarri eta goxo ateazia. Hori badau. Bueno, hemen txe, piperrak erreitugu, bani joa golkikin guain. Esan dut bat lagako detela gero gordini botatzeko. Sustantzia lagako du hemen, baina bat lagako dugu naztuta arroza tartian. Bueno, hemen bagoaz txerrik itxarraka, tipula osondo labana, osondo moitxe zubintzat, esan dut ondo ditzela. Baina oso haundiegia da, baina oso potoloa, baina bueno. Jarri txikigila o haundigila, ez da? Bai. Txikia berakantzako ondo, baina, maragaiar, venga, bai. Oso ondo, lasai. Bueno, hemen bikaingoaz. Lehendabiziko urratzakin ditugu, piperrak erre, baita ere indeu odolki martxan jarri, nik hemen txegoantxe sekretua txikituko, tipula txikituta dakau, bagoaz aurraka txirrik itxarraka. Bitartean jungo gea, Asier Rubion gana, ikusiko zuen, basatxerriak ikustea. Guazen bertara. Kaixo, Joseba, eguardion. Asier Rubio naiz, Elgoi Bartikan, aurreko programan moxela grabatu genituen, eta oraingoan txarriek grabatuko dizkiagu. Guk txarri basartxar talde bat, 1989-2000 garrengo urte buelta hortan, batu ginen, saskagun lursail desaprobetxatu batzuek aprobetxamentu bat eta atzeko. Eta, gutxina, proiektu honi batzen juntzan jendiakin. Basatxarri dek elkarte bat, kooperatiba bat, nun produktoriak gera baskidiak, eta funtzionatzen dugu, txarrik 2-3 granjatatik ekartzizkiau, eta ekartzen dizkiu, hilabete terdikinero, pixkat, entornora moldatzeko. Eta horre ukitizkiu, 8 bat hilabetera arte ero. Basatxarri elkartean azten duen txarxiak euki behar da ezaugarri bat. Danok euki behar dugu askuntza epe berdinekua, danok jan behar dugu zereal eta pentsu berdina, eta danok hil behar dugu hiltegi berdina. Behin kooperatibara entrebatzen duzenien txarxiak, kooperatiban horretzen da hilketa, despiezia eta komerzializazioa. Eta, txarriena badakizue, dana jaten dela, oseak hasi aurretik eta atzeaino dana aprobetxatzeko. Guk oin momentuan hemen dazkagu 10 bat hektarea eta 150 bat txarri ibiltzen duz. Txarriek generalmente bai ura, bai jana eta bai atiak dakae libre. Etzaie murrizten ibilerak ezerrez. Bai itxen dena da lurran gestio bat, jak Euskal Herrian leku euritsua dan, lehenengo hilabetietan partzela batzuk, geobeste batzuk, atez ere, gero urrengo lotiek ere, kanpoan belar, larra eta abar eukitzeko. Kooperatiba mailan dakau pentsu unifikatu bat danonako. Pentsuak ez daka misteriorik. Pentsua da, zereala eta zereala. Eta hor kombinatzen dira proteinak eta energiak eta beraiek garaian behar daben proteinak eta zer. Eta gero, kanpo urtutzen dezenean, ikusten duzuen bezala, basoko eskur, belar, sasi, txitxara, harrapatzen daben dana jatei hauek. Orokorrian aprobetxatzen da dauan terrenua. Baina egisa da, aritza eta pagua eta gaztaina dauen lekuetan, urtarua izan eskero gona, beti ere eskurra jateko aukera eukitzen da bela. Eta horregatik urtetzen da gero, hainokel goxoa. Nik lan hontan batez ere txarri askuntzan asko baloratzen dutena da, dala animali bat oso
esker honekua. Antzematen dela indako lanaren esfuerzua. Bai azpi, bai janak, bai urak, garbi mantendu, eta horrek ondorio positiboak ematetu. Eta hori nire lan hauetan, desde luego ikusten da, niretzako oso aberasgarria da. Behin txarriak kooperatibara entregotakuan, eta kooperatiban hil eta xetu ondoren, produktu ezberdinak elaboratzera bialtzen dira, urdai azpikoa eta paleta, produktu horiek geho salmentara nola bideratzen dira zen. Batez ere, labela duten arategi askotan, baina baita ere dazkagu beste kalitatezko produktu esaltze dituen hainbat eta hainbat dendatan ere bai. Bueno, Joseba, hemen uste izut, nik Elgoi Bartikan, ni hemen txegatzen hau txarrik zaintzen, eta aber hurrengo ire plateretan nolako basatxarri genero ikusten dion. Venga, eskerrik asko eta agur bat. Ona, Asier, ona, lenguan bihorrak eharrak eta txerriak eharki askake bai, borobilak ondo janda eta sandun bezala, osagai garrantzitsuena, jana ona eman, oiak ondo euki, txukun euki, eta gero mendin lasai ibiltzia. Ze txerri txukun askaken, eta ze lan eharraiten nahi esen, gudanok elikatu alizateko. Horrela jarraitu, eta gurian jarraitu beharko dugu, ezta? Bai. Bueno, hemen txe, indeuna da, olkik atea, piperrak erre, piperra prest dazkau, lagunduko jazuia humusa prestatzen. Vale, bai. Hemen txe, txitxiriok dana botako dituzu, tajinare bai. Dana botako txat? Tajina bai, hemen, kominua da espezia bat, neurrian bota bihar dana. Orduan goiaratxo txiki bat bota jozu, limoi erdian zukua, eta piper hauek botako izkiozu, ia danak, hemengo baratzuri eta hemengo olio eta guzti, baina utziko izkazu bi piper esan deula gero lagako ditugula zean gainen, bale? Hemengo izkizu goiarak eta sardezka txiki bat. Bueno, aldibidez, sardezka normala, goiara txikila, eta beste bat, hemen txeutzi, eta nahi zumezela moldatu, bale? Perfecto. Hoi zure kontu, eta gero ja, olio botako jo virgin pizkat, ez gehiagi, zera hemen badaka bolilua, bale? Eta gero, botako dio martorria, azkenengo ikutua emateko, baina ja, birrinduta dakaunian, bale? Bueno, esan bezala, hemen, guain inbiar den nik, sekretua erre, atera, eta gero ja tipula eta tomatekin hasiko naiz. Bueno, eta bertsio bat indezue oso ezaguna, ez da? Doktor Deseoekin, ez da? Bai, Doktor Deseon Corazón de Tango abestia indogu. Zeka abesti mitikoa, Bai, hasiera baten, esan gendun, seguru gauz hau ingo dugu, azkenean egiten bazu beste abesti baten, beste rollo bada. Baina abesti mitikoana, azkenean jende askori gustauko jako, baina beste jende askori ez jako gustetako, Hori zergatik aldatu dezulako gauza mitiko bat aldatzen nahi zela. Bai, bertxino bat zauz egiten, eta arduan kontu zibli bizara. Baina, ostra, ingendunean supergustora gelitu ginen. Eta esan gendun, aurrera ez, guk Doktor Deseo asko maite dugu, gure lagunak dire ez, orduan, esan gendun, aurrera, guazen egiten, eta bai, eta supertxulo gelditu da. Eta ezberdina da, azkenean da, abesti bat, lasaia dana, ez, berez, eta toke tristea dekona, eta zuek ritmo pixka hartu diozue, eta guk egin duguna da, egurra eman, dantzagarri egin, eta holan, ez dakit, uste txukun dauala. Eta bertan egon da jende gaina oso potentia, ez da? Bai, egin dugu bideoklip bat, oso txuloa, azkenean da, pelikula txiki bat moduen, ez? Egin dugu. Da, Carmen Matzi dago, Ramon Barea dago, guretzako privilegio bat zelan ez gendun espero lako jendea egotea gurekin lanean, ez? Zeo bakaukotan, nire Carmen Matzikin indun, lehenko urte neola lantxo batzuk, eta egia esan, ze celebre, Oso maja, oso maja. Gu joan ginen bera bizitetan, ez gendun kointziditu grabaketa egunean, baina joan ginen eurek ikusten, karo. Daukazu Carmen Matzi bat, eta Ramon Barea zure bideoklipan, eta ez egotea ez de demasiado estrella. Da gaina nahi genituen ezagutu. Que me pidan hora, eta, no? Eta gaina nahi gendun galdetu, zergaitik eguazanan. Zergaitik etorri dira gurekin bideoklipa grabatzera, ez? Eta zergatik izan zan historia. Azkenean Ramon Bareak, esan zigun, ez zeuala inoz bez bideoklipat bat egin, eta gainera, nahiko koinzidentzia zegoazala Doktor Deseokin, ez? Ezagutzen zituela, eta gizar, eta erabaki zuela egitea. Eta Carmen Matzi izan zen, komentatu gotzien, taldea begiratu zuen interneten, bere bikoteari gustatu zitzaion, eta ez dakizar, eta baietza eman zigun. Osa, holako kasualidade baten gatik. Eta gero, karo, grabatu zutenean, gozada bat,
Ze dira espektakularrak edozen gauza egiteko. Jende profesionala, eta hori gertzen da. Ze ona. Eta Rozalenekin ere, bai, eta gaine euskera abestu du eta guzti, ez da? Bai, a ber, animatzen da edozer gauza egitera, da tipa bat, azkenean errespetu handia dekiena bai hizkuntzari eta dana, eta hori justo izan zen gaztea irratirako egin gendun olelako programa horretan egiten genduna zen abesti bat sortzea gubion artean, ez? Bai zean maiz eta bai Rozalenen artean egun baten. Joan ginen Orozkora, egun baten, bai, joan ginen Orozkora, etxe batera. Bertsolaiak bezala iaia bapateko egiten, nola, Bai, egia zan, guk aurretik akordeak eraman genituen, eta han bertan letra sortu gendun, batera, ez? Zati batzuk erderaz, beste zati batzuk euskeraz, eta hori. Eta egun bertan asmatutaz, zemuz moldatu zen beha hizkuntzakin? Bere zatiak erderaz egin zituen, baina gero kantatu zuen zati bat euskeraz. Eta, izan zen berarekin bir pasatu, zelan esan eta gizar, eta egin zuen aurretik ere gurekin, neguaian data bestia kantau zuen zinemaldiko... olako zelan da, hasierako sarrerako jai horretan, jata ateratzen, zelan esaten dan. Bai, intro hortan edo sarreran, ez da? Eta, berarekin kantau gendun hori abestia, eta orduan berak ja baseukan esperientzia euskaraz kantatzen, Olatz Salvadorrekin ere egin zuen abesti bat, eta orduan bera animatuta zegoen. Eta, animatu zen be, euskaraz zati bat kantetan. Baina hori, eta orain berak egin du Salvadorren eriotzan sekulako bertzio bat, superondo kantauta eta superondo auskatuta. Berak interesa daukalako eta gustatzen zaiolako. Ze ona. Egia esan, eta olako historikin, adibidez, zuek guain, holtza gaineta jute zeaten nian, kontzertuk ematen duzunean, behaiek azalduko dia baten batian, edo gonbidatuko dituzue, gero beste gozala libre eukitzia. Oso zaila da. Oso zaila izango zan, ez da? Rozalen bezalako pertsona bat, dabil, gelditu barik milaka gauza egiten, orduan oso zaila da, bera egotea olako zerbaitetan. Baina, gonbidapena edukiko du, gero etorri. Bai. Hau lan ingot. Bai, nik usten dut, betu hau listu da kasula, hau esan deun bezala gero jarriko dugu gainen jartzeko. Olioa pizka bat faltaiata. Olia, bai, hori da, olioakin ningo zu gainen multsuan entu bezala, eta hola bere hartuko du bere dentsidade egokia. Limoia osorik botakot? Erdila nahiko, bai. Hau garbitzera, komino nintxe bastarrian. Vale, azkazalak eta zemuz dazkazu. Garbi, eta gaina erestu nabek endu dut. Oso, ondo, baina bakazu hor arrasta txiki batzuk izatea nien horre dantzan azte zaizu, limoiakin. Ez, ondo dakazu, dana bikain, ez inobe. Abonea, eta hemen txe, tipulak, ikusten zuen hemen, tipula bakarri dakau dantzan, baina ia ze sustanzi da hon hemen, Oso ondo, vale, eta hemen txe, guain, botako etena da, birrindu duten tomatia murriztea, iepa, honea, tomate murrizten jungo da, tipula pixa gehiago zukaldatzen. Aiora, ez dakit, nola datorru da berria, nondik noa ibiliko zeate, badakazu zerbait lotuta? Bai, badan, aia kontzertuak, ja jota fuego abiz. Eta ia lotuta dakazu eudaraino historik? Dana, bai. Azkenean, taldeetan aurreko urtetik ja dana nahiko lotuta eukiten dugu. Haukagu justo Madrilera joango gara, aste honetan, ja... Gero aurrerago badaukagu joango gara Oviedora, ingo dugu A Coruñan ere bai, aste santuan bagoaz Berlinera, Berlin eta Berna eta Zuritze ingo dugu, eta gero bagatoz barri Euskal Herrira, ingo dugu Zentralen, Iruñan, Kafe Antzokian, Donostin ja bidatak ja dana salduta dago, da badaban ingo duguna, da gustora. Eta Gasteizen bebai, eta hori da ingo duguna. Tartetxo batez dago, sukaldari batez dezu ebia, arroz laguntzaile bezala? Zo zer ingo dugu. Arroza emango eta erranik, Zuka bizau, eta... Palmerak ere bai eramango ditut. Etxo, orduan etxo. Esto zuzetan abizau behar. Eukiko zuz bizarrera, ja. Zuzenean. Ondo. Bueno, hemen txe, ja, murrizten aizaigu tomatia, tipulak martxa hartu du, eta guain hemen botako dut, azafra ja, vale? Botako dut piperrautza pixkat, eta bueno, nola moldatzen zeate zuen, badakit zuen profesionalak zeate, hau zuen ogibidetako bat da, baina zuek aparte zuen lana dakazu, Bai.
Etxeate gelditzen, ez da? Ez, bai, ez da Rosalenek lan gutxi, teu zuen alden igual. Ez. Justo bere kasuan ez dutut hori esango, zerabil beti gelditu barik. Bai, ulertzen zaitut. Baina, bai, gu azkenean, hau hemen itziko, da pizkatxu gazik inozoa, baina... Oso, nabazu betu, kenduko jo mutxurra, eta ingo deuna da... Ez nahi, neban begiratu haber, ondo inda dauen edo, ez? A ber, niko lengoet. Ez do probatu begin. Ezin jo, be. Gatza pixka falta zailo igual. Ez dutza bota? Bai, ba, baita. Gatza bota, eta ja goreak inaztu, eta listo. Vale? Oso ondo. Bueno, hemen bota deu piperra utza, bota deu azafraia, ze usaina da honemen. Eta guain bai, botako deu aragila, bueltan, botako deu aurrena arroza, vale, ze muskoa eta pistona dago, Oso, ona. A ver, humusa ondo ataratea oso reza da, Ba, baina piperrak sartaietik pasatzea bere ikutu eman dio, Hori bai. Bere ikutu eman dio. Ni asko guztetai, eta danetarik bota aldotzezu gainera, ezberdinak egiteko. Hemen ingoetena dau, gio, gatza pixka bota ere bai. Bota garantza edo garbitu. Hau garbitzera, gatza pixka bota. Hola, nondo? Ondo, puntxu harrapatu beharra. Traga. Eta, gio hor, nik adibidez humus aitetenien etxian, Natalik, esateiz beti, komino ez bota! Nire ustez berikutu ematen dio. Behar du pixkat. Martorria ere, bai. Gio batzuk badaude. Nik ez dutza dutako. Zu Natali kominokin bezala, zu martorrekin zea. Bai, ez dut ezin dut. Ez daizu gustatzen? Ez dut abontatzen zilantroa, ezin dut. Bihar arte martorri. Gaur, martorri gabe bota. Botaldotzezu, Ez, gaur zuretzako da errezeta. Baina nik ezin dut. Nik beti esaten dut hori, hemen norbait eire, ez basaio gustatzen adibidez zerbait, osagaiak beti aldi aldatu, o alde bate hautzi, edo ez bazaio norbait gustatzen, aparte eraman bai gainea, eta gustatzen zaiora bota desala. Bueno, behitu hemen ze sustantzi indeun, Vale, hau hemen, guain. Zuk ezautze aldezu teknika Ander Gonzalezena, zenbat denboa ito barroza, nola iteo? Hora, esan, 5.843. 5.843, oso ondo. 5 topera, 8 baju, eta gero... lau barriro sokarratori egiteko, eta 3 ja tapauta. Eta 3 tapauta. Eta hori, zinintzen hori egiten, eta funtziona egiten dau. Osa, bueno, nire atratzea eta supergozo. Ni jendea, errexago egiteko batzutan esate jot. Ez aztutzeko batzuk zenbak egina. Bost eta bost, ia. Zu handerriten da, azkenengo bostetik erdikoa pare 3 minutu emateizkio. Baina azkenien hori da, ziren indarra manbertza jo, gero utzi zukaldatzen, gero alde umoitu, ez pehatzeko gehiagit, azkenengo minutu horietan sokarraz pixkatatea, ondo lehortu, eta gero garrantzitsua, repoxotxo bat eman, dana ondo indadila. Eta gero jarraian justo reposan ostean, zeia holan jaten duzunean, hor bai gozo daugala. Arrozan zai, egon berdu jendian maian. Ez, kaskotan etxean zaude, arroza bukatzezu, enga, maira eta guk gehoz, bazen da, unmiak eskoa garbitu, eta nire ama, jazta, enkizi eskoa garbitu, kezi maian ez, amarritu batzezu, arroza pasaite zaigu. Bueno, bagoaz, Dana martxan dakau, humusa listo, gero alioli jaingo deu, gero baita lehingo deu hau dena txukundu, eta bitartian, bagoaz, bizkarra gozotegira. Ikusiko zue, ze gauza ederra ingo igun, txerriki batzuk ite. Guazen ikustea. Eguardion, Joseba eta kompainia. Eduardo Bizkarranaz, badakizu, eta hemen gauz usan solon, gure dendan Bizkarran, eta geur ikusiko dozue zelan iten duguzan gure txintxortak, Bizkarrako txintxortak. Guazen obradora, eta ikusiko dozue zelan egiten duguzan. Obradorean gauz, Bizkarran obradorean, Jabirekin, eta, bien artean, egingo dugu gure Bizkarrako txintxortak. Hemen daukagu masa, ogi masa, txintxortak, gero hemen txarrien koipea, azukerea, kanela eta anisak. Eta dana batera, iten dezolan txintxortak. Baina ziko gara txintxortak egiten, ez? Horretarako, nahaztu ingo dugu osagaia guztiak, nahaztu lehenango txarrien koipea eta azukerea, da gero horrekin ja kanela eta anisak, eta gero ogiaren orea, eta azkenean sartu ingo duz txintxortak.
Txintxortak direz, sarribodatan egiten zanean, koipea, txarrien koipearekin egiten zan urtu, eta urtuten danean lotzen direz olako bola batzuk, da honek direz txintxorta berak, ez? Baserrin bertan, honek nastu, egiaren oreagaz eta gero azukereagaz, eta egiten ziren txintxortak berak. Gaur egun, ez direz egiten txarribodazko, baina, guk lortzen dugu honek txintxortak, garbiek, koipea gitxiarekin, eta gero, nazten direzena, egiten dezolako, torta batzuk, hori jaten da, momentu honetan, ez? Hemen Bizkaian txintxorta deitzen dira, Gipuzkoan txantxigorri bebai, da, izena batzu, baina azkenen baten produktu bera bardine da, egie da, urtean zehar galduin da ohitura hau, baina, guk hogeta mar urte gitxi gora bera gabiz Bizkarran egiten, oso gustokoak dira, eta horregaitik, errepikitan dugu urtero. Hemen direz txintxortak, guk egiten duguna da moztu asko, ze bestela ez aurkitzeko horrek bola gogorrak, ze hori da txintxorta bera, bai, eta horregaitik moztu dugu asko, eta gero holan nahaztuten da hobe, eta jakeran gustokoagoa da. Eta orain ingo dugu solako bola batzuk, gero ja hone bolak, itxiten dugu maiganean apurbete reposatzeko, eta, masa bera hartzeko apurbete indarra, eta ja gero bandejatan jarriko dugu, azkenengo forma emoteko, apurbet anisa eta apurbet azukera labara eroateko. Oine, hogeta mar urte gitxi gura bera, hasi ginen ostera egiten txintxortak, ze, antxinetik nire aititek eta gero nire aitek be egiten eben, da gero guk pasteleria zabaldukeran gabiz egiten. Errezeta bera etxekoa da, betikoa, segitan dugu egiten produktu bera, ze, jende asko esaten gaitu, zelan, antxineko zaporea eta igertzen dauela produktuan, eta, horregait egiten dugu betiko moduan. Bizkarraldetik gabiz onja pastelerian gitxi gora bera, hogeta 15 urte, panadere aldetik 305 urte, eta apurbet hori izin da beti gure beharra antxineko arrezetak eta, gaur egun be ukitea, eta horrekin egin produktu asko ganera. Da, onja, ataratan dugu labatik, ikusten duzuen moduen zelan lotzen da azukerea eta zinezegaz, eta hone direz Bizkarrako txintxortak. Gozo-gozoak ganera. Joseba, hone direz Bizkarrako txintxortak, da, gustokoak izan badira, badakizu non dauzen, hemen usan solon, Bizkarran badekozu probetako nahi dozunean. Agur! Aupa Eduardo eta aupa Javi, ze gozotegi mitikoa gazuen, eta ze opila mitikoa induen, Dana oso-oso. Dana oso-oso, eta hoi da, antxinako errezetakin, ze gauza ona, behin intzien hoi historiaz abokados baten baserri batian, eta egia esan txerrikin eta historik eta aprobetxatzeko, eta oso-oso hogi berezia da, eta hoi da, ez da urte osoan jaten da, orduan egun hauetan, hori oso ondo sartzea. Gaina neuko errezeta bat, hola, sustantzi jakin. Bikain, horrela jarraitu, gauza goxoi edanak egiten. Bezarka da hundi bat. Bueno, hemen txe, indu, esan deun bezala, 3-4 askarrian, inditu 8 mantxuan, guain emango jo, egurra, azkenengo 5 minutuak egurra eman, eta gero reposotxua, eta arroza listo eukiko deu. Lehen, esan dut bat utziek gordinikan ez dut sartu. Orduan, ingoetena da, sustantzia emateko, holkian sustantzi pixka balin baka, baino ingoetena da, bitu, bat sartu, eta 2 sartu, emango jote egurra, eta ingoetut bihaue zanpatu, dana nazteko. Holki pixka sustantzi gehiago. Nola sustantzi gutxikin daka. Baina, eta orduan, emango jote hau naztuta, hola pixka puskatuta, sustantzi gehiago hartzeko, ingoet naztu, eta esan deuna, oain, azkenengo minututan, bai, etzai gustatzen moitutzia. Beiko sokarrat pixkat horitia, lehortzia arroza, eta dana puntxu-puntxuan geratu da dila. Bale, hau horrela xedakau, eman, golpetxo batzuk, eta hau, egurrian, esan bezala. Arroza, listoak hau. Itxoin imiarde bakarrikan lehortzia, eta gero reposo txiki bat itia. Hemen humusa piperran listoak hau, inbiar dugu aliolia prestatu, bale? Ni ingoitut sigortu ogitxo hauek, bale? Ingoitut hola makiltxo batzuk eta sartagilan. Eta zuk, hemen dakazu ospina, baino tanto batzuk botako jozu, bale? Bale, ez da gita usetan baraturia bai osua bota berdiozu, arrautza osua, botako jozu gatza pixkat, eta ekilorea botako dio, ekilore olioa, bale? Indezu maionesa sekula, ez da?
Ez. Ez? Ez, Vale, nik beitu. beti hartzo botetik eta paso iten. Venga, aurrea. Sin más, baina, bueno. Ikusiko zuen, mendik beti da aurrean, hori da. ingo zuzeatiko noso horreza da. Bota Vale. arrautza, geho, arrautzan bikoitza olilua, eta inberezun bakarra da birrindu eta hortxe gelditu. Vale, eta ze botatxo, ointza berakatza edo? Bai, guantxe bota. Así, a lo loco. Berakatza Venga, edo fun. nahi deuna, hoi da. Vale. Zu, non darra zea zu? Ni Bilbokoa. Bilbotarra. Bai. Vale, oso ondo. Eta, esan dezu, hasi sinatela historia honekin, guendela 25 urte, bai, Bai. ezta? Eta nola izan zen aurrenengo urratzoiek? Leno, nola izan zen gorakada hori? Joa, ba, guk hasiera oso harina euki gendun. Harina. Egia esan, taldeak 6 hilabete eukasanean, ba, justo gaztea maketa lehiaketa irabazi gendun, eta, ba, hori, Ja, izan zen bultzada dena- izan zen, hori da. eolako gauzak asko laguntzen du bizitzan, Bai, ezta? eta gero ja, ba, antzotu egin ziren gauzak. Bakozu koiara bat, hau botateko? Aurrera xin, Bai, bai. eske beldurra dekotasko jauztea. Bai, pixkat, bota, bestela bixigarrio geldituko bat, eta listo, ez da kuidekan. Hoi ba, barrura joan da? Pixkat, igual Ja. beragoin, Bai. holaxe, bikain, Holatxe, ezin bai. hobe. Vale, eta olilua behitu, Bota Nik esan hotzat, dugu, ja, zu bota ikasteko hotzat hurrengoko. pixka bat gehiago. Baina balimaka, arrautza bihatz bat, olilua bi, bikoitza. Nik uste Vale. bizkatxu bat gehiago, bale, ze, nahiko, bota hotzat, oso ja. ondo. Venga, eta guain, Eta behi orain behian turbo, jarri, topera. behi behian euki eta ez Vale. goraka, beak hartuko olilua pixkanaka, Vale. bale? Gatza bota jo zure bai. Ez? Hor dakazu, bota pixkat, bale? Lasai, oso ondo goaz eta denbora zer ondo goaz, nik gauziko nahi xigortzen, eta gero ja txukun jartzen den. Eta taldiak, hainbeste urtian, aldaketa asko ukitu, jende asko aldatu da, berdinak jarraitzen dezue. Bardinak. Ez dugu aldaketarik egin. Hori bai da larrarua, ez da? Zea, musika taldetan beti oten dia baja batzu, beste batzu sartzen dia. Ba ez, hasi gineanok bardinok jarraitzen dugu, ez nabil mugituten ezer. Holan, Hori, guain pixkat. Hori da, pixkanaka. Eta berdinak jarraitzen dezue. Bai. Zenbat esate, Hogeita bost, bost, lau, lau. ezta? Eta Laurak gero, berdinak. ekipoa be, ba, nahiko bardin. Osea, mantentzen gara, ba hori, nahiko pertsona ia bardinak denbora guztien. Ona. Así que ondo, Eta zer moduz, adibidez, nolak moldatzen zeate batzuk komposatzeko, bestia letra jarri, asko zapaltzen zeate, A ber, hori beti gertatzen da, baina azkenean ja, 25 urtetan bakotza bakigu zein den gure lekua, ez? Eta badakigu orduan, ba, bueno, abestiak danon artean egiten dugu lokalean, azkenean letrak ba nik egiten dutez, bakotzak egiten dugu bere lana, ez? Eta horrela sortzen ditugu abestiak. Letra beti zu jartzen dezu? Bai, ez badugu beste nonon letra hartuten, bai. Zer hau badau, ez? Edo ke? Oso ondo, Bueno, galitu jakor pizkatxu bat hori. Zer? Olioa, Olio pixkat? bai. Bueno, ba, guain ja ez zaizu moztuko, orduan guain oso bildurri gabe, hori da. Eta gainea, titi zure bikotia da, ez da? Bai. Hasieratik taldea baino lehenu, urte batzuk pasazian bikoteiteko? Urte batzuk pasau ziren, bai. Hori pixkan nahi mundo amarillo pixkan nahi. Bai. 2000 garren urtean liatu ginen. 2000 garren urtean? Bai. Vale. Ja badaraguz, ja. Urte batzuk, Urte batzuk, bai. Orduan, ba, bueno, bai, ezagututen gara, eta, bueno, ez teko problemarik. Azkenean, jo, erosoa da, besteekin, azkenean familiakin, dana konziliatzea bai lana eta bai taldea zaila da. Guk hori ez teko guz, batera gauz, orduan ez dago arazorik, ez teko guz eme alabik, orduan erreza da, ez? Kontzertuako gula, ba, berdin jako gu batera goaz, edo zein dekura. Beste ja, ba, zailago deki, azkenean, familia dago, eta orduan, tratuak egin behar dira. Claro, eta arduan, bai, gu betiko saiatu gara bentzak kontu zibiltzen, ez? Azkenean, ez dugu sokatik asko tiratzen, ba, azkenean badakigu danok lekua behar dugula, ez? Orduan, oporrak hartzen ditugu beti, azkenean danak familiakin egoteko, eta hori dena, ez? Bai, hori da, azkenean esan dezu bezala, saleno esan deun bezala, zuen lana dakazue, gero asteburutan profesionalki musikeruak zeate, azkenean, zaudete urte guztia topera, ez da? Bai, eta gero gainera espasauz jotzen, azkenan lokalean zauze zaiatzen, darana programatzen, zerein behar dozun aurrerago. Eta nola moldatzen zate egia esan, adibes, zure eguneroko lana, historia hau, zeo zertako denbora gehiago bakazu, ez dakik, gustatzen zaizue bidaiatzia, o mendira jutia, edo ondartza, edo zeiten dezue? Aldogunean, mendira libre dakogunean, kontzertu bat bauko garratzalean, goizean igual inaldogu paseo bat, paseo labur bat menditik, eta olakoak, eta aldogunean bidaiatu. Taldeak izten dozkun lekuetan, hori egiten dugu, hori da. Bueno, nik hemen txeingo etena da, behitu, arroza horrak hau. Hola ondo dago edo gehiago sartu bideotzat? Oso ondo. Geho behitu, hori dago, pixkat xamur xamarra, eta
Samurtasun hori loditzeko, inbiar dut da olio gehiagotan, baina kasu honetan horrela utziko dugu, bale? Ordu nauken du, nahazu mingainatxo bat emango izu pixkat hoi garbitzeko, eta, baina aprobetsatu hemen da, bai, mingainakin, oso ondo. Eta ingo deuna da, hau hemen utzi, azkenengo 3 minutuak, eta segitu ingo deuna da plateraratu, 3 minutu barru. Bitartian ingo deuna da, behitu hemen tostatxo hau edazkat, eta ingo detena da, ez dakit, igual baten bat humusakin jarri, besti aliolikin, eta behitu, bai, ingo zuna da behitu, bi hauek alioli jarriko jozuela gainean, bale? Eta ni bi hauei humusa jarriko jotu. Bueno, eta noiz etorri zizaizun grina besteko, txikitatikan eukidezu beti, edo noiz izan da zure... Ba, egia esan beti. Urratzagoa bezlari bezala. A ber, etxean beti eukidogu, kantau dugu beti. Bai, errezau, zebainera, apurtu jata hoia. Estoy quedando fatal, nik ondo egiten dutez gauza, baina nire etxean. Bai, ikustea, nari eminen beste gauza bat egin bihar deu, itzein ninda. Desastre bat zeago apurtu jata. Ez da gertatzen, igual goxo. Zuk konponduko duzu. Eta zesan behar nizun, orduan txiki-txikitatik abesten dezu? Bai, gero hasi nintzen ja, beti etxean oso asko kantau dugu, Euskal Herriko kanta mitikoak, oso musika asko egon da gure etxean betiranik. Eta gero ja, 13 urtekin edo, gitarra hartu neban, eta hasi nintzen, kantatzen eta komposatzen. Eta, 13 esango nuke ja, holan gehiago kantetan eta 13 urtekin hasi nintzala. Eta 13 urtekin zure kontu, edo juntzinen solfeo ikasten, edo zeo zein zen duen? Hori txikitatik, etxean, danok ikasi gu solfeo, danok ikasi gu instrumentu bat, nik biolontxeloa jotzen nuen, baina aparte, hori 13 urtekin ja gitarra hartu nuen, eta Ubi taldearen liburu batekin, hasi nintzen gitarra ikasten, gitarra ikasten. Beti jodot gitarra oso txarto. Baina, behintzat balioztan azkenean abestiak egiteko. Eta hasi nintzen, kantetan eta gero ja abestiak egiten. Eta adibidez, zure etxen esatezula beti danik induela, aita zan musikerua, ama, abeslaria bai etxea, baina jotezean igual... Ez musikeroak beti, bai, guztetan jaken asko musika, eta musika asko sartu oskuen, eta azkenean dano joan ginen obligauta solfeo egitera, Ze txikia zarenean... Diona ez unai, baina solfeo ikasi, ez da? Hori, eta tortura bat zan, baina bueno, baina guan eskertzen diozu, baina area bialdu izana, ez da? Egia zan, bai. Ze azkenean gauza asko zabaldu ostazan, eta bide asko. Gehien bat, musikak egin dagoena da, emotea aukera bat, asko disfrutatzeko bizitzan, ez? Egia zan, bai, ezkinean bi gauza, nire ustez, da ni sukaldaritzakin beti baten dut, baina ezke, dia gauzak bizitzan beti ondo etorriko dianak, ez da? Musika alaitzeko eta posteko eta bizipos hori mantentzeko maigiruan, festagiruan, eta janak, horrekin bat dijoa beti, ez da? Azkenian, nire bai hasieran, bialdu ziren sukaldaritza eskola, baina nire nahi nuzan bombero, motero, edo zer gauza. Baina esan, zu sukaldaritza ikasi, ez bazea sukaldari izango ere beti beharko zu sukaldia bizitzan. Eta azkenian gainak sukaldari bukatuet, eta hori askokin, holako, bitu ze arroza. Holako nik uste musika eta sukaldia bat dijoaz gure gastronomian, Hala da. Bueno, guainin behar deuna da, plateraratu. Beitu, hau listo dakau, hemen piperrak, hemen odolki, martorria basparea parte indet, Venga, perfecto. Odos, vale. Bani joa plateran bila, eusten dute hemen jarriko deula, eta hemen ingo deuna da, beitu. Perexila bota bertara, eta arroza, zerbitzatzeko garaian, guztaiz abitu, nola behian sokarrat puntu hori dakan, eta beti batzutan, igual, nik izkin arte, baina zuri goxoa da, orduan, dana ingo deuna da, naztu, sabore guztiko ondo naztia, sokarrat pizkate bai harrapatu. Eta nik hori ez dut egiten inoz, bez? Ez? Hori, ona da, bestela bakizu batzuk, bixi biltzen dira eta goxoa hartzen du, eta orduan, dana naztu, eta arroza danontzako ona. Ze sokarrat indi honearra. Orduan, hemen, razio txoba jarriko deu, horrela, nik ustet, horrazio txiki bat jarriko dugu, gio gora torriko eta jango dugu, kamarazetik aparte, jarriko dugu men, aurrena, humus, pizkatxo bat, hola gainean, pipertxo bat, ere bai, esan dugun bezala, hemen jarriko dugu pipertxo bat, hemen bi golki, hemen txe jarriko dugu makiltxo bat, hemen beste bat, eta historia maitzeko, falta zaigu, berde pixka jartzia gainean.
Bueno, eta Aiora, urrengo kontzertua, nundaka urrengo kontzertua? Bueno, Madrilen. Madrilen. Eta gero ja hori. Espainiatik ibiliko gara pizkatzu bat, da bagatoz ja martxoa aldera, ja Euskal Herria. Eta zuek jarraitzeko izare sozialetan, zea maizekin topatuko zaituztegu bai hori da, Instagramen, Facebooken, eta bueno, badaukagu gure web horria, zea maiz.com horretan gidoi batekin, eta horretan ja kontzertu guztiak dauz, baina bestela sare sozialetan errez dago topatzea, ze bagaiz, denbora guztian esaten dut. Gauza berrik eta aldaketak, kontzertuak ipintzen da hori dana, bai, promoa egiten hasi. Ala bihardu. Bueno, hementxe berde pixkat, gainetikan, eta ea, beste 25 urte irauten dezuen gudanoi goxatu arazten. Hementxe gaurko arroza sustantziarrakin, eta mila esker, hemen izategatik, eta jarraitu arrakastan. Hore bat. Eskerrik asko. Agur lagunak.